Zarean zearen askotan hitz egin dugu ahots laguntzailei buruz eta haien erabilgarritasunak. Aspalditik daude gure dispositiboetan eta gure etxeetan, baina arazo garrantzitsu bat dute. Ez dute gure hizkuntza hitz egiten, ez da munduko hizkuntza asko. Euskararekin arazoak konpontzeko gaitu.eu izeneko ekimena sortu da, eta hori ezagutzeko Marko Txopitea daukagu gurekin, Librezale taldeko kidea. Arratsaldeon, Marko. Arratsaldeon, Inigo, eta agurrak ematen dizkiot Euskal Digitaleko. Eskartzen dizuegu gurekin gaur egotea, ba, honi buruz hitz egiteko, gainera proiektu barkatu nahiko interesgarria dena, baino, bueno, aurkeztuko dugu, zertan datza gaitu.eus? Bueno, gaitu.eus ekimenaren gakoa da teknologiak euskaraz hitz egiten digunean, gailuek euskaraz hitz egiten digunean ulertzea. Vale? Orduan hori da, da euskara hizketa hitz egiten diegunean beraiek hori testu bihurtzea eta orduan ba bueno eragiketak egitea eta holan Cortana, Siri eta holako gailuek egiten duten bezala eta gero eta gehiago telefonoek eta ez dakit autoek eta mikrobin labek eta bar, ez? Hori da gakoa. Kursu komunikabideetan kasu batzutan honekin ere adimen artifiziala aipatzen dela, baino adimen artifiziala baino ni ulertu dudana pertsonalki da ahots bat entrenatzea edo lenguain modelo bat entrenatzea, ez? Hori da, adimen artifizialeko proiektu batzuetan bueno, egiten dena da hizkuntza eredu bat sortu, bueno, eredu bat sortu, zuk esan duzun bezala, kasu honetan hizkuntza eredu bat, eta hizkuntza eredu hori, oza, egiten diren, orain azalduko ditugun grabaketak eta kontu guztiak daude bideratuta gero eredu, hizkuntza eredu hori sortzeko euskarazkoa eta ulergaitzan. Hau da, hau ez da eragiketak edo akzioak egiteko sistema, baizik eta bakarrik patu ditugu nagoz laguntzele hauek euskara ulertzeko eta euskara hitz egiteko. Hori da pizkat helburua, ez da? Bai, helburua da, ez da hautsaren sintesia, ez da programa batek pertsonen ahotsa sortzea, baizik eta kontrakoa. Guk hitz egiten digunean, berak ulertzea. Eta hori erabil daiteke komando batzuk emateko edo diktaketa bat egiteko edo zertarako. Grabaketena komentatu dugu, baina azaldu behar dugu pixka bat, nola parte hartu dezakete erabiltzailek, zertan datza konkretuki zebegi behar duten proiektu honetan edo ekimen honetan erabiltzailek? Ba begira, adimen artifizialeko proiektu hauetan behar dena dira datu asko, datu pilo bat, ikasketa automatikoko algoritmoak erabiltzen dira, deep learning eta olakoak, machine learning eta olakoak, eta horiek behar dute dituzte datu asko, hau da, kasu honetan, ahots asko behar dituzte, grabazio asko. Orduan, egin behar duguna da, gaitu.eus webunean sartu, eta bertan dagoen, eman zure ahotsa botoian klik egin. Orduan, helduko gara leku batera, non ikusiko ditugu bi aukera. Hitz egin, eta grabatzeko botoia, eta entzun play botoia. Hau da, hitz egin sakatzen badugu, egingo duguna da, berak aurkezten dizkiguna esaldiak irakurri. Adibidez, jartzen badu. Gaur goizean Euska Digital entzun dut. Ba, emerosuna da grabatu odia sakatu tak eta esaldi hori esan alik eta ondoen eta gelditu. Horrelako esaldi desberdinak gorde eta horrekin ja egiten dugu gure ekarpena zerbitzarietara igotzen da, gordetzen da eta gero ez aipatu ditugun hizkuntza eredu hiek sortzen dira. Eta horretaz gain egin behar duguna da, ba adibidez, 10 grabazio egiten baditugu 20 beste pertsona batzuen, bai. Beste 20 grabazio entzun. Eta entzuten ditugu, play botoiari ematen diogu, eta ikusten dugu ea ondo grabatu duen, eta horren erantzun bai edo ez, ea ondo dagoen edo ez. Adibidez batzuk egiten dutena, mikrofona piztea aztu eta 10 segundoko utzunea gorde, edo ez dakit, ba, trabatzen dira oskatzean, eta hitz bat errepikatzen dute birritan, baina kalori ez da egokia. Kasu horretan ez ezan behar da. Eta beste kasu guztietan, ba, bai eskoa.
Zergatik da importantea kasu honetan alik eta parte hartze gehien izatea, masa handi hori izatea? Ba begira, honako sistemetan gertatu dena askotan, eta produktu komertzialekin asko gertatzen da, produktu ahalik eta azkarren kaleratzen dute, eta gero, ba bueno, behin merkatuan dagoenean saltzen bada, ba hor konpon, ez? Eta adibidez gertatu zen, honako sistema famatu baten estatu batuetan, sortu zuten sistema, hau txaren ezagutza egiten zuen engelesez, etorri zen zuzendaria, zuzendariak esan zuen esan beharrekoa, eta zion piperrik ulertzen sistemak. Zergatik, zuzendaria emakumea zelako eta ingeniari guztiak gizonezkoak. Eta ez zuten trebatu emakumezkoen ahotzekin. Horregatik da engarrantzitsua pilo bat pertsonak parte hartzea. Behar ditugulako zaharrak, gazteak, emakumeak, umeak eta denetarik. Zenbat eta ahotz gehiago ikasketa automatikoko algoritmoek ikasiko dute hobeto eta egoera desberdinetan bai kalean gaudenean, kotxean gaudenean edo akustika desberdina daudenean edo zein berezitasun badaukagu gure ahotsean ibiliko da. Ez batzuekin bakarrik baizik eta guztiekin. Ba, behin eta alde askotan komentatu dugun dibertsitateari buruz ere da proiektu hau, ez? Azkenean ahots bakarra edo ahots gutxi izatea sesgo bat sortzen du eta horrekin egiten dugu teknologia eskuragarri ez egotea pertsona guztientzat. Hori da, guzti zuzen. Komentatu dugu grabazioak baliatu behar direla, hau da, erabiltzaileek ondo dauden edo ez dauden ondo esan behar dutela. Gero hori nola prozesatzen da urrengo erabiletarako? Ba begira, proiektu honek bi alde dauzka, ez? Gaitu.eus azkenean da Common Voice izeneko proiektu baten euskarazko euskara bultzatzeko. Common Voice-en 200 hizkuntza daude une honetan eta gehiende gehiago biltzen ari da eta proiektu internazionala da eta ikerlari eta jende mordoa dago hor. Hain izaten ari da arrakasta handia ze Mozillakoek Common Voice proiektua martxan jarri dutenek lehenengo nahi dute datuak bildu eta gero eredu hoiek zuk aipatu dituzun eredu hoiek sortu, ez? Ba hori egin orduko ja beste batzuk ari dira datuak hartzen eta beraien sistemetan erabiltzen. Euskara ezagutzen dituzten bi sistema existitzen dire eta erabiltzen dituzte ja datu hauek. Eta adibidez badago software libreko beste proiektu bat euskararen eredua sortu duela eta erabilgarria da. Nik adibidez egin dut aplikazio txikitxo bat eta ja ikusi dut badabiela. Baina karo, ez dio jende guztiari ulertzen. Behar ditugu datu gehiago eta orduan hori datuak Common Voice-eko gaituren software guztiak eta datu guztiak libreak dira. Horrek esan nahi du pio proiektu berri sortu daitezkeela horren inguruan, baina baita ere eta hoeneko existitzen diren sistemak erabiliko dituztela. Eta ez izan zalentzarik denek erabiliko dituztela eredu hauek. Horregatik da ingarrantzitsua zemat eta datu gehiago egon euskaraz, produktu eta gailu gehiago aurkituko ditugu euskara ulertzen dutenak. Common Voice aipatu duzu, baina ez dugu azaldu zer den konkretuki Common Voice? Bueno, azkenean hori da, Mozilla fundazioak, hau da, Firefox nabigatzailea eta Thunderbird email bezero eta beste produktu batzuk interneteko estandarrak eta egiten dituen fundazio oso garrantzitsu bat, hartu zuen eta gabezia aurkitu zuen, pizkat oligopolio edo monopolio bat zegoela enpresa batzuetan eta datuen faltagatik hizkuntza batzuk oso atzean geratzen ari zirela. Betiko mendebaldeko 10-12 hizkuntza handienetan egiten ari zirela sistemak eta horregatik hori demokratizatzeko sortu zuen eta hori da Common Voice proiektua. Azkenean Common Voice pizkat izena arraroa da eta sartzeko ere ez da gain erresa, horregatik egin genuen gaitu.eus eta bertan botoi basakatuta jazta. Gainera oso erresa eta oso intuitiva, oso erabilgarria. Claro, aipatu duzu oligopolioen kontua, zergatik interesatzen zaio Mozillari konkretuki ekimen honetan sartzea edo galdera aldrebes izan lehik, zergatik ez dute enpresan diak haien programetan euskera sartzeko asmorik edo zergatik ez du beste enpresa batek hau egin? Bueno, bizikaren gizartean, bakizue enpresak dira, handiak ez edo txikiak izan, berain etekinak eta begiratzen dituzte, eta horrela dira jokoaren arauak, ez? Eta horrean beraiek, komertzialki interesgarriak ez diren gauzak ez dituzte egiten. Euskara, hizkuntza txikia da. 6.000 hizkuntza daude munduan. Eta Common Voice-en 200 bakarrik. Baina, 10-12 hizkuntza baino askoz gehiago da, eta jende gehiago bilduko da.
Mozilaren helburua, Mozilla Fundazio bat da, navigatzaile bat dauka, egia da, bueno, badaukala hor gauza ekonomikoki bideragarria egiten ditu, bestela, ezen ez instituko, claro. Baina beraien helburu sortu zenetik, dauzkan helburuetako bat da, internet irekia, publikoa eta irisgarria izatea. Eta horren bide horretatik doa ekimen hau ere bai. Kasu hontan Common Voice kasu hontan garatzaileek hau datu hauek erabiltzeko zen ematen dizuete datu sistema bat edo API bat zuzenean itzulpenak edo testua ahotsa testura pasatzeko API bat edo nola funtzionatzen du teknikoki gutxo gora bera. Teknikoki oraindik datu bilketa fasean dagoenez ez da existitzen motore bat Mozillak berak sortu zuena. Orduan oraingo zein dezakezuna da Common Voice-en sartu eta zuk datuak deskargatu. Baina ikaragarri pilo bat dira eta entzulei ez diete gomendatzen hori egitea ez badakite zer ari den egiten, bestela ordenagailua beteko zaie. Baina eta gero hori datuek nola erabili, bakaro ezagutza batzuk behar dira. Horregatik itxaron behar da pizka bat Mozillak sortu arte berea edo bestela koki proiektua erabili daiteke COQUI.ai uste deitzen dela, eta hor dago euskarazko ereduan ikartu nuen, deskargatu nuen fitxategitxo bat, ja eredu bat ja bazegoena konfiguratuta, eta erabili nuen nire garapen batean. Baina, bueno, teknikoki ez da oso eskuragarria ezagutzen informatikoak ez daukaten entzat. Bueno, baina momentuz hori datuak biltzen ari dute, orduan norbaitek erabili nahi baditu datu horiek, ez dut espero, baina, bueno, norbaitek erabili nahi baditu, hor daude. Hori da, proiektu hau librea da, dana da librea, horregatik abantaia, edo nork hartu dezake eta goza berri bat sortu. Gaitu.eus webunean sartu eta agertzen da proiektu honetan parte hartzen duten organismo batzuk, adibidez Eusko Jaurlaritza, Nafarroako Gobernua, Hiruko Ituna, Euskaltzaren Topagunea, eta Libresale, zuen kasua dela. Ni esango nuke, horrela, printzipioz publiko orokorrentzat ez ezagunena zuek zaretela, agian egiten duzuen lanagatik, beraz, zuen burua aurkezteko aprobetxatuko dugu, ze da Libresale konkretu? Ba begira, Libresale informatikari euskaldunek sortutako talde bat da, voluntarioek osatzen dugu, eta gure helburua da informatika euskaraz erabilgarri egotea. Ta horretarako software librea lehenesten dugu. Ze azkenean gertatzen dena da hori ba, produktuek, Apple-ek ez du euskaraz ezer ateratzen eta ez du aterako euskara hizkuntza txikia garelako eta bar. Baina software librea bada, horrek esan nahi du edonork parte hartu dezakela. Eta edonork hartu dezaketa euskaratu software pilo bat. Hau guk adibidez LibreOffice euskaratzen dugu, WordPress blogak sortzekoa eta beste egia esan 100 software euskaratzen ditugu, voluntarioa gara eta hori horretara dedikatzen gara. Mozilla fundazioarekin harreman estua daukazu edo simplemente da fundazio handi bat delako eta produktu interesgarriak egiten dituzterako. Esan duzun bigarrena. Egiten ditugu, euskaratzen ditugu Firefox nabigatzailea, claro. Thunderbird, baina beste pila gauza, eta bueno, erlazioa daukagu, bueno, ba, baina internet bitartez, ba, hainbat enpresa, fundazio, eta bueno, garatzaile partikular pila batekin. Ba, elkarrizketa honen azken minutua aprobetxatuko du jendeari proiektu honetan parte hartzera animatzeko deia egiteko. Bai, nik bereziki egingo nieke deia jende guztiari, danak dira ongi etorriak noski, baina bereziki emakumeei eta erretiratuei edo hau da 60 urtetik gora dauden pertsonei. Zergatik esan dudan bezala, proiektu honen helburua dibertsitatea zaintzea delako eta nahi dugulako eredu orekatu bat sortzea. Eredua orekatua bada hizkuntza, bueno, eredu hori sortzen den fitxategi hori manabioso hori ere orekatua izango da eta jende guztiari ulertuko dio berdin. Ez da gertatuko emakumeei ez ulertzea. Horregatik egiten diet deia denei gaitu.eusen sartzera, nahi telefonoarekin, eta leku isil batean, ez da behar estudio bat eukitzea, zuek bezala, baina, bueno, leku lasai batean, sartu gaitu.eusen, eta eman zure hautza botoia sakatzea. Ba, Marko, benetan eskerrak ematen dizugu sarean zehar honetara gerturatzeagatik eta gaitu.eus proiektuari buruz hitz egiteagatik. Eskerrik asko zuei.